joan den astean egin genuen esperientzia bat tabletzekin 5 urteko aurrekin. Hasiera batean pixka bat bildurtua geunden, ze ez genuen nola gehiegi ezagutzen tablets nola erabiltzen ziren eta, baina egia esan da berehala hartu genion trukilloa eta oso ondo, oso erresa izan zen. Eta aurrek, primeran, hasieratik beraien erabilpena eta izan zen oso erresa, oso ituratua daude, ikusten dut, ituratuta daudela olako tresnekin ibiltzeko, eta oso baliagarria iruditu zaigu, ze aplikazio pila bat daude, eta gauza asko ikas daitezke honekin, eta oso gustora egon ziren. Pasa ahora, a ver, pasa.